formatu berri batekin, denok dakigu moduan getxo arte badauka ibilbide luze bat, baina gaur formatu berritzaile bat aurkezten dugu, eta benetan eretzako egokia den formatua ze nahi dugun azken batean da kultura gure nolabait gure getxoko bizitza sozialak duen gune estrategikoa zabaltzea, eta getxo arte formula berri honen bitartez hoxe egiten dugu, saltokietara kultura eramaten eta tabernetara kultura eramaten. Beraz nahi dugu kultura hurbildu auzokideen gana eta nahi dugu ere saltoki edo merkatariei eta tabernariei laguntza eta babesaren mezu garbi bat helaraztea. Hauek izango lirateke formula berri honen helburu nagusiak.